Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kontzertu batekin emango diogu hasiera saioari. 25 urte egiten dituen kontzertu batekin. Gaurko egunez, duela 25 urte Negu Gorriak taldeak azken kontzertua eman zuen Donostiako Belodromoan. Iñigo, eman play. Aterretako arari ziren baldintzak, irakera euskaldunak zituzela eta manifestazio burua txakurra egin tope egin, ez jarraitu, zergatik, haatik, mintzatzen saiatu zen, izarako bat, txakurra zaunka, eta muturreko bat, makila altxatu zituzten ez zirela, beren gaitzan eta zapiak jarrita, txikito, txikito, antzera txikito, txikito bezala, txikitxo, ikasi mugimenduak. Iker Bizkarguenaga kazetariak Naizeko Artefakturako ezin hobe jaso zituen kontzertu honen nondik norakoak eta berari lapurtu diogu kontakizuna. Tira, lapurtu baino gehiago elkarbanatu. Bizkarguenagak kontatzen duen bezala, gaurko egunez egindako kontzertu historiko honen historia hamarkada bat lehenago hasi zen egosten. 1991an Gure jarrera argitaratu zenean. Diskotzar horretako Ustelkeria abestian Fermin Muguruzak eta Kaki Arkarazok hitzez jarri zuten Euskal Herrian jende askok sumatzen zuena. Alegia, Enrique Rodríguez Galindok zuzentzen zuen Intxaurrondoko kuartelean torturaz bakarrik ez, narkotrafikoaz ere bazekitela zerbait. Guardia Zibilaren teniente koronelak ez zuen hura ondo hartu, eta 1993an salaketa jarri zion taldeari, Esan Ozenki disketxeari, Jon Maia bertsolariari eta Angel Katarain soinu teknikariari, bere ohoreari eta izen onari kalte egin zietelakoan. Deigarria, Galindoren izena, inola ere ez ona, torturarekin estu lotuta baitzegoen ordurako. Francoren garaitik estatu mailan abesti baten letragatik salatu izan zen lehenengo taldea izan zen Negu Gorriak, ez zen azkena izango tamalez. Eta hasiera batean, 1984an Donostiako epaitegi batek salaketa atzera bota bazuen ere, Gipuzkoako auzitegiak bigarren botean onartu zuen. Eta herri honetan jada ezer harritzen ez gintuen arren, erabaki horrek kinka larrian jarri zituen taldea eta disketxea bera. Galindok 15 milioi pezeta, 90.000 euro, eskatzen baitzituen dirutza handia garai hartan. Beti dabiltza gezurretan, arkas guztiak estaltzen. Guk bakarrik dakigu herri honetan zer dugun. Erantzun bat emateko segituan hitz egin kanpaina abiatu zen adierazpen askatasuna aldarrikatzeko eta Negu Gorriaki babesa adierazteko. Hainbat ekimenen artean Oiartzunen 12.000 lagun bildu zituen jaialdia antolatu zuten. BAP, Nación Reixa, Xabier Montoya, Deabruak teilatuetan, 16, Su Ta Gar, Banda Bassotti, Anestesia, Cash Band, Baldin Bada, Dut, Linton Town, EH Sukarra, Etsaiak eta Negu Gorriak bildu zituena. 96an taldeak bere ibilbidea bukatutzat eman zuenean auziak hor jarraitzen zuen, stand-by. Eta horrela jarraitu zuen 2000garren urteko ekainean auzitegi gorenak Negu Gorriak kargugabetu zuen arte. Galindo zenaren abokatuek ez zuten helegiterik aurkeztu, eta orduan bai, arnasa sakon hartu zuten auzipetuek. Beraiena zen garaipena, eta hain zuzen hura ospatzeko bidelagun guztiei esker ona adierazteko eta taldeak merezi bezala agur esateko Geurea da garaipena izeneko emanaldiak antolatu zituzten. Bi hasieran, hiru azkenean, herriak hala eskatuta. Agur Galindo, zensurarena, agur Galindo, torturarena, agur. gaude, gurea da garaipena, gurea da garaipena. Gu ez ginen kontzertu hartan egon, baina Iker Bizkarguenaga bai, eta kontatzen du nolakoa zen giroa barruan, parranda gogoa baino poza, aldarrikapena eta grina ziren nagusi, eta testuinguru horretan deigarria zen gerturatutakoen jatorri anitza. Mundu osoko jendea bildu omen zuen belodromoak. Selekta kolektiboak eta Banda Basotik, bakoitzak bere estiloan, kontzertu gogoangarriak eman zituzten, baina gaueko 10:30 aldera hasi zen musika erauntsia. Fermin, Iñigo, Mikel, Kaki, Mikel eta Izaskun Forkada agertu zirenean festa lehertu zen. Ez dut ezer esan nahi eta hitz egin abestiekin hasi zen emanaldia. Eta abesti artean Ferminek zentsuraren aurkako aldarrikapenak egin zituen. Amaitzeko ator ator abestu omen zuen publikoak. Ator, ator, gure etxera, gazta berakatea, Gabon, gabon, urteko, baitaren tamaren ondoan, ikusiko dut baina farrezka, amaren moza atseginez. Ikusiko dut baina farrezka, amaren moza atseginez. Yeah! Baina belodromoan izan zenez kontzertua, txirrindulariak ere aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez jaio zen Pello Bilbao López de Armentia txirrindularia 2020az geroztik Team Bahrain Victorious taldean diharduena. Edo Uxoa Ostolaza, gipuzkoar fisioterapeuta, triatloilari eta duatloilaria 2021ean Laboral Kutxa Fundación Euskadi txirrindulari taldearekin debutatu zuena. Eta Xabier Mikel Azparren Irurtzun gipuzkoar txirrindularia, 2021az geroztik txirrindulari profesionala. Tourreko Naiz Irratiko kontakizunetan kolaboratzaile lanetan izan duguna. Eta Jose Antonio González Linares, espainiar txirrindulari ohia, 4 aldiz Euskal Herriko itzuliaren irabazlea. Zu Goiuri Julen Imaiozu aitzakia ziklismoari buruz hitz egiteko eta hasiko zaizu asteburuko klasikoak eta bestelakoekin bueltaka. Dagoeneko agenda gozo-gozo daukazu zuk, eh? Arbietako klasikoa. Esango nuke. Neutralizatuta dago lasterketa. Neutralizatuta guk amaituko dugu martxa honetan. Baina txirrindularitza alde batera utzita, gaurko kontuak ere aurkeztu beharko dizkizuegu. Egun berezia izango da, asteazken hau. Gure entzule finenek jakingo dute aurreko denboraldietan Gartxo Tunsain Letona izan genuela aurkezle gisa, asteazkenetan hain zuzen ere. Berari esker, sonikoki hitza gure hitz kuttun horietako bat bihurtu zen. Bizitzaren gorabeherak medio orain ezin du gurekin egon asteazkenero, baina gertu sentitzen dugu. Nahi berriak eraiki arren, lehen nahi berri zirenen ordez, ozen den ezinego onak, isiltasuna du babes. Iragana. Etxean ariko daka hor Gartxo Tunsain Letona eta bere diskoa aurkeztera dator, gainera bizirik gaude. Hori da garrantzitsuena. Sarraskiari aurre egin beharko dio, baina badakizue Gartxot maisu bat dela hitzekin eta ez duela arazorik izango. Baina tira, ez dugu Gartxot 2 orduz hizketan jarriko, gai gehiago jorratu beharko ditugu. Beti ere, musika giroan noski. Aiora Mujika etorriko da gaur, ostiralean ezin izan genuen berarekin egon, baina gaur bueltan da BTS taldearen zalerik sutsuena. Tira, Galindoren mamua etorri baino lehen, has gaitezen. Bai, mesedez. Entzuleok, otsailak 25 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, bai, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1136garrena du. Goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10:15, otsailak 25, gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Bigarren kafean zarete, bai, Naiz Irratian. Aria taldearen Hotza kantu honekin abiatu dugu gaurkoa, hain zuzen ere, gure zozketak martxan dirauelako. Bihar arte, bihar bertan, argituko dizuegu nor den sarrera bikoitzaren irabazlea. Larunbat honetan, Imanol Larzabal aretoan Donostian, Lugaritz kultur egunean, ariko dira Aria taldekoek, atzo Marina Landak aitortu zigun, sorpresatxoak badakartzatela, baina kontatu nahi zizkigutela bigarren kafeko entzuleoi. Beraz, Sara Azurza eta Sara, orain joan egin zait izena? Mansilla. Mansilla, eske bere Instagramean Sara Martillo eta horrelako izenak erabili ditu beti, eta joan egiten zait. Sara Mansilla eta Sara Azurza biak izango ditu bidelagun, Marina Landak kontzertu honetan, eta guk sarrera bi dauzkagu zuentzat. Bertan parte hartzeko gure Instagramean sartu, eta bertan topatuko duzue storytxoa, eta han zeldatxo horretan idatzi behar duzue Marina Landa zein herrialdek inspiratu duen bere bi disko hauetan konposatzeko. Zeldatxoa ez, Iñigo. Hor dago, jarri ditugu herrialde batzuk, eta berda, Ah, aukeran utzi dizkigu. Ez que super txintxoa gea. Jo, bai, erresago ezin zen jarri. Bueno, aizu, guk ez dugu oztopatu nahi jendearen grina. Ados, ados, ados. Tu nora, nora, nindoan gozotan, gora. Larunbatean Marina Landa eta beretarren Aria taldearen kontzertua Imanol Arzabal aretoan, arratsaldeko 7:30etan, sarrerak lortzeko idatzi gure txatean, guri emailez nahi baduzu, baina errexena Instagramean sartu, eta hortxe aukeratu zein den Marina Landa inspiratu duen herrialdea. Galdetu nora, nora nindoan hango sorotan, gora ez itxi haua, ez itxi haua, ez itxi haua, ez itxi haua, ez itxi haua. Entzuleok aurrera goaz eta maite duten tartearekin egin beharko dugu hain zuzen ere aurrera. Eta maite duten tarte honekin aurrera egiteko, kantuarekin zalantzan nebilen, baina uste dut, aspaldi ez dugun jarri hontatik egingo dugula. Geltokian elkarri agur esan bezain pronto. Nire buruan sartzen zara, zurekin edozer probatzeko prest nago. Da hori ez da normala, gauzak ez zaizkit hainbeste axola, zurekin nagoenean a solas. Se me pone cara tonto laizola, egun euritsuetan zu nere guardasola. Hola, mesedez jar zaitez kolan, tonteatzea ja ni me mola. Zu nere rona ta ni zure Coca-Cola. Zurekin berdin zait, zerekin. Bueno, ba, maite duten tartearekin egin beharko dugu aurrera. Bai, kantari nabil gaur, eh? Gaur kantari nabil. Ondo gosalduta etorri naiz. Hori ona da. Bai. Asko gusta ez zait ronkola. Edaria, bera, badakizuen ere bizitzako edaria izan dela, parranda giroan etorrela, eta bestela ere bai. Eta kantua bere oso gustuko dute. Julen Goikoetxe Orbegozo, zein da zure maite duta? Datu garrantzitsuak, gure entzulek, ezagut, jakin berri dituztenak. Begira, ni maite dut, a ber nola azaltzen dudan, eh? Haizeak nondik jotzen ez dion jendea maite dut. Ui. Eta horrela despistatuta dabilena oro har maite dut, baina ez dut maite, despistea edo ze garaitan bizi zaren ez jakitea, lanak eta bizitzaren erritmoak gain hartuta zauzkadenean. Ulertzen, esplikatu naiz? Ba, ez dut ulertu. Ez dut ulertu. Nik laguntza behar dut. Bai. Vale, bueno, Ez dut ulertu. adibide praktikoa jarriko dut. Saioa hasi baina minutu batzuk lehenago, Goiuri Ezeiza Arandia <laughs> Ez izan gaiztoa. bota du. Asteburuan ordua aldatzen da. Eta esan diot, Goiuri, ordua martxoko azken asteburuan aldatzen da. Hori ba, 28 da, larunbata. Hilabete Esan bukaera. diot, bai, baina otsaila. Otsailean gaude Goiuri, ez martxoan. Eta badakit Goiuri Ezeiza Arandiak, ba, ez dakiela ze garaitan bizi garen, ez despistatua delako, eta zeri erreparaturik ez daukalako, baizik eta gainezka dabilelako, beraz, Goiuri, Atu anasa. Atu arnasa, Sakon. atera aurpetik burua, eta begiratu aldin behin egutegiari. Ai. Sentitzen dut esatera nindoan, baina ez dut Ez, ez dut sentitu, ez sentitu beharra, baina nik, osea, ikusten zaitudan ez bezala esaten dizu, ba, atera burua, urpetik. Gauzak ez zaizkit hainbeste axola, zurekin nagoenean a solas. Ba, Ronkola entzuten ari ginen, duplaren kantua, baina Goiuri zure maite duta ere jakin nahiko nuke. Ba, egia esan izen zitekeen, Julenek aipatu duen hau, eh? Orain, pasa direla inauteriak, ez naiz bizi egutegiari hain begira, eta hori maite dut bat, izan zitekeen, baina ez da hori izango, ez. Kontatuko dizuet, maite dudala, hasi naizela, urte, bueno, ez dakit eguraldi ona den edo zer den, baino udaberrira eta udarara begira, ja plan batzuk egiten. Eta egia esan behin baino gehiagotan aipatu dugu hemen, Gartxotek uste dut abesti bat eskaini diola gai honi baita ere, adinean aurrera zoazenean zailagoa da lagunekin planak egitea, baduzu lagun bat joan dena Madrilera bizitzera, baduzu beste bat, ba, erditu berri dena, eta beste bat, ez dakit, Berlinen dagoena, Europako Espazio Agentzian lan egiten. Horrela bota dute, asmatutako adibide gisa. Eta orduan zailagoa da planak egitea, eta orduan ikusten dut, ba, ari garela ni nere lagun, taldean hainbat plan egiten, eta ilusioa egiten dit. Pena ematen dit denak orain izan, dena orain dela koordinatua eta aurrez pentsatua eta horrela inkesta batean erantzun da zeu asteburu duzu zuk libre eta nik hau eta orduan ez eta beste hau eta beste hau eta horrela. Baina, bueno, behintzat jartzen ditugu hitzorduak eta horixe, maite dut. Ba, nik maite duta pixka bat lotuko dut Goiuriren despistearekin, ze egia da, ordu aldaketa dako oraindik pixka bat falta zaigula. Baina maite dut bapatean, ez, konturatzen zarenean, egun hauetan, aurreko egun hauetan bereziki, ez, oso egun distiratsuak izan ditugu eta ilunabarrak ederrak izan dira, uste dut Euskal Herrian asko ibili zaretela, eguzkiaz gozatzen, baina konturatzea arratsaldeko 7:00 pasatxo eta oraindik argia dagoela eta jo, ematen dit ikaragarrizko bizipoza, ematen dit oso oso plazer sentsazioa eta nolabait, eta hau bada pixka bat hola, igual adinaren kontua, baina, bueno, beste negu bat atzean utzi dugunaren sentsazioa. Ze, bueno, negua bai bukatzen ari da, noski. Aste honetan bukatuko da, ezta? Negua bukatu da. Ondo ari zarete, eh? Oso ondo ari zarete. Ba, urtaro, txa, ez, martxoaren 20 pikoan amaituko da. Gure lagun batek esaten duen bezala, bien artean bat ez duzu osatzen. Wow. Eta, claro, orain esango didazue, bai, noski, ordu aldaketa egiten da, negua bukatzen denean, eta bai, oso ondo, oso ondo. Bai, eskerrik asko. Euskal Herria, bagoaz oporretara. Ah, bai? Ez. Ah. Ez goaz oporretara. Ba, tira, nere sentsazioa da, negua ja menderatu dugula, kontrolpean dagoela, eta ja, udaberri usaina duela, giroak eta horrek ematen dit, bai, ikaragarrizko bizipoza. Kalizen Letter in the Twilight Wind. Ez dakit hau nola ahoskatzen den, Goiuri. Twilight. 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 Twilight, Wind. Egun sentia. Mira, hitz berri bat ikasi duk hor. Twilight. Twilight. Sorry, where is the toilet? Iñigo ez! Ez. Bukatu dadila negua azkar. Ez. Ona zen, Goiuri? Ez? Jo, bide, nik badaukat lagun bat. Eskuak lehortzeko Twilight Wind izango zen. Barkatu entzuleok. Ez, bide, nik badaukat lagun bat, esaten duena eta kontatzen duena, eta beak ziurta dezakela, denboran bidaiatu duela, ordubete atzera. Hau da, bi aldiz bizi izan duela, ba, ez dakit ze egunetako, arratsaldeko 8:00. Arratsaldeko 8:00etatik 9:00etara ikusi zuen telebista, el intermedio gainera, bere ama iritsi zen, bere sevillana dantza klaseetatik, eta gero 9:00 iritsi zirenean berriro 8:00 omen ziren berarentzat, eta berriro hau guztia. Bueno, ba, nik nahiko nuke gaitasun hori, 10 minutu atzera egin, eta Iñigoren txistea geldiarazteko. Entzuleok, aurrera egingo dugu. Honek haserre bizian bukatu baino lehen. Atzera egite ezinezkoa da. Bueno. Berago joatea ere ezinezkoa da une honetan. Bueno, Naiz Irratian zarete entzuleok, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bueno, Iñigo, niri begira jarri zara, baina nik ez daukat ezertxo ere ez esateko, eh? Gaurko sekzio hau da sorpresa, baino hasieratik, bukaerara, batzuetan Aiora Mujika etortzen denean, eta hori bai, entzulei esan diezaiokegu, Aiora Mujika hemen da, gurean da, Aiora Mujika berritu bat, aldaketak egon dira bere bizitzan, bere urtebetetzea izan zen atzo. Normalean Aiora Mujikak esaten digu, ba, gaurko gaia edo nondik norako hau izango da. Ba, ez dakit aste hontako udaberri giroa edo zer izan den, baina aste hontan sekretupean mantendu du kontatu beharreko guztia. Beraz, Iñigo, nik ez dakit zer kontatu. Nik konta diezaieket entzulei, Aiora dela urteak ondo betetzen dakien horietakoa. Ze iritsi da, galleta batzuk eginda etxean, Batzuk behar duten osagai guztiekin gainera. Gurina, txokolatea, arrautza. Zak, bai. Bai, ez dira Azukrea. Azukrea, ez dira nolabait dietarako galleta batzuk esan dezakegu. Ez da batere galleta sanoa, baino galleta goxoak dira. Hori bai, nik esango nuke goxoa diala, eta nere urtebetetzetako tradizio bezala daukat, etxean txokolatezko galletak egitea, eta egunean zehar jendeakin topatzen naizenen, ba, galletak eskaintzea, eta gaur zuei tokatu zaizue. Ba, ze ondo, aizu, pozten gara, asko, Bai. ilusioa egiten diogu, eta goxo-goxoak daude, eh? Eskerrik asko. Esan daiteke errezeta topa dezakegula nonbait? <laughs> Bai, errezeta nahi dunak YouTubeen jartzen baldin badu txokolatezko galletak, nere bideo bat aurkituko du <laughs> txokolatezko galleta hauek egiten, eta nik aitortu beharra daukat, urtero galletak egin behar ditutenen urtero ikusten dutela nere bideoa, <laughs> beti ahazten zaitelako osagai kopuru zehatza zenbat dan, orduan ikustaldien portzentai bat nerea da. Entzule izate esango diegu, nahi badute bideo hori ikusiz galletak egiteko eta gero bidaltzeko. Guk Aiorenak probatu ditugu eta egingo dugula nolabaiteko sailkapen bat, ba, Hori da, hori da. Eta gero Aiorari kontatzeko, ai, ba begira, hauek jarraitu dute zure errezeta eta ez zaie ondo atera agian, berriro egin behar dute. Igual Gorka Hermosa behar du hemen. Nola? Gorka Hermosa. Bai, Gorka Hermosak egin zuen behin, lehiaketa bat, Bueno, non epaimahaiako burua bera zen, eta lehiaketan jo behar zen bere obra bat, eta Gorka Hermosa saria edo izena zuen, eta orduan nik uste dut hemen Datuak ez, <laughs> Orain hemendik aurrera Goiurik exageratu egingo du. Elementu gehi, ez, elementu gehiago zeuden, eh? Eta nork irabazi zuen, Gorka Hermosak? Kontua zen, Gorka Hermosa saria izena zuen lehiaketak. Eta epaimahikidetako bat Gorka Hermosa zen. Eta jo behar zutena partaidek zen Gorka Hermosaren pieza bat. Eta irabazten zutena partaidek zen Gorka Hermosarekin jotzea. Ba oso ondo zegon izena jarrita. Bai. Ba, uste dut, kasu honetan irabazten duenak, zurekin galletak egitea irabaziko luke. <laughs> Sekulako saria. Galleta horren kata edo bai, epaimahaian zuk beharko zenuke izan buru, eta Aiora Mujika txokolatezko galletak txapelketa dituko Bai. genituke. Bueno, nik internetetik hartu nun baita ere errezeta, eh? Baino <laughs> errezetari gehitu nion txokolate urtua botatzea, ze txokolate zatitxoak bakarrik jartzen zuen eta gutxi iruditu zitzaiten, eta erabaki nun txokolate gehiago behar zula errezetak, eta hola hobetu nun. Ba, guk zure errezetarekin egindakoa onartuko ditugu, beraz, entzuleek nahi dutenean hasi bidaltzen, Rondilla kale 15, Tolosan, eh? Indioker, Gorka? <laughs> Zuk esaiozu, akaso pakete bonba bat utziko dutela hor gure atean. Bueno, pasa den astean Indioker etorri zen eta ekarri zituen pastak. Jan genituen, ederrak zeuden. Eta Iñigo zu ez zinen hemen. Ah, eta guk jan egin genituen. Barkatu, Indioker hemen egon da? Bai. Indiokerrek pastak ekarri ditu? Bai. Indioker. Kanelarekin gainera baita Eta- batzuk bai. Zergatik nik ez dut honen berri izan? Jo, ba, Batetik ez zeundelako eta bestetik zu etortzerako dana jan genituelako. Hemen zeudelako Eneko, Xabi, Manol, Jule, Goiuri, jendetza. Eta orduan denentzako ez zegoen. Nahiko Pozo. Bai, zera, hezi beleak eta jango dizkizute begiak. <laughs> Ufa. Julen, aizki dute behar dio, eh? Hainbesten, eh? Hainbesten. Aizki dute behar dio, eh? Ostia leharte behintzat. Bai. Handik aurrera ez. Bueno, baita ere. Beste urtea gero. Ez gaitu baseratuko. Bueno, Aiora Mujika. Entzun dugu, hementxe, Bai. Into the World, Girls, Girls Generationen kantu hau. Bai. Ez, Berriro jarriko izan bazu, eh? Ba, jarri. Hori da dakigun guztia gaurko kolaborazio honi buruz. Nik egia esan ere orain dela gutxi arte ez nekin zeri buruz hitz egingo nun gaur. Orduan nik ere azkenengo momentun prestatu duten gai bat izan da. Horregatikan ez dizuet aurretik esan, ba nik ere ez nekilako. Baino, badaukat eta gainera, oso ondo dator datarekin zerikusia daukan gai bat ekarri detelako. Gero helduko diot abesti honi, gero bueltatuko gea Girls Generationen abesti honta. Lehenengo hasi nahi dut hitz egiten datari buruz, martxoak bati buruz, gertu dagon data bat, Koreantzako importantea dan data bat dalako. Hego Korean jaieguna da, Ipar Korean ikusi detenagatik ez, baino da, Korearen historian egun importantea bezala kontsideratzen dana, ba, 1919an martxoaren bateko mugimendua deiturikoa, sortu zan, ez? Ba, Japoniaren okupazioaren menpe zegon ordun oraindik Korea, eta ba, izan zan protesta mugimendu esanguratsu bat independentziaren aldarrikapena nolabait, abiatu zuna, ez? Hau da, etorkizunen gero. Etorriko zian independentzia mugimenduen aitzindari izan zan egun hori. Sam Hill mugimendua bezala ere ezagutzen da, 3-1, martxoak bat, koreeraz, ba, Sam Hill. Eta hoxe, ba, egun importantea da korearrentzat, justu orain inguru hontan tokatzen da, pixka bat behiratzen aritu naiz, eta hori, ba, 33 buruzagi kultural eta erlijiosok irakurri zuten hala Korearen independentziaren aldeko aldarrikapen bat Seulen, ba, milaka herritar ikasleren aurren, ikusi detenagatik 1000 mobilizaziotik gora egon zian, ba, hiri ezberdinetan, osea, bastante potentea izan zan, gero ikusi ditut baita ere datuak, ikerlarien arabera, ba, esaten dutenak, ba, 7500 hildako inguru egon ziala, 16.000 zauritu inguru, 46.000 atxilotu, orduan, bueno, ba, egun importantea korearrentzat, eta hortikan abiatuta, ekarri nahi nun gaia, herri mugimendu edo herri protestena, ez? Ba, bai, martxoak bateko fetxa hortan, orain dala 100 urte baino gehiagoko ekimen hortatikan abiatuta, baino gaur egunera etorrita ere, ba, justu aurreko asten jakin genuen Yoon Suk Yeol, Hego Koreako aurreko presidentea, zigortu dutela, bizi osoko kartzela zigorra ezarri diotela, ba, ez dakit gogoatuko zaten, baino 2024ko abenduan, ordun presidente zala, gerra legea edo lei martzial, lege martziala, aldarrikatu zuen de repente gau batez, abenduko gau batez, beak esaten zuen oposizioaren ustezko matxinada bat, saihestea zula helburu, hau da, beak asmatutako matxinada fantasma baten aurka egitea zala lege martziala martxan jartzearen asmoa, eta hoi, ba, ejertzitoa bidali zuen parlamentura, denaren kontrola hartu nahi izan zuen, herrialdea, ba, hoxe, de repente geratu zan, izututa, ez? Ba, ze ari da gertatzen, zergatik ari da ateratzen armada kalera, parlamentura, komunikabideen boterea, eskuratu nahi izan zuen, orduan, 2024ko abenduan izan zan hau, eta nik gogoratzen dut lege martzialaren momentu hori eta gogoratzen dut oso ondo baita, herritarren, jokaera edo herritarren jarrera izan zala segituan kalera ateratzea, hasieratikan ikusten genituen irudik zian, herritar pila bat hurbildu ziala parlamentua inguratzera, ez? Zeuden baita ere irudi oso kuriosoak zala parlamentariak, ba igual, o zuzeneko bideoak egiten edo bideoak igotzen parlamentura iritsi nahian, bai, hesien gainetik pasatzen, ba, armada, parlamentua hartzen, baina parlamentariak parlamentura iritsi nahian, ez, ba, indarrean jarri nahi zuten lege hori atzera botatzeko asmoarekin, ez? Ba, zegon halako oso irudi epikoak ere baziren, ba, demokrazia salbatzera zijoan herria bezala, ez, pixka bat. Eta oso kuriosoak zian baita ere irudi asko, zian, bueno, nahi behintzat, txokanteak egiten zitzaizkienak zian, ba, armada edo ejertzito hori parlamentua hartzeko agindua zeukana, aurrean herritarrak, baino ez zegoen enfrentamentu fisiko zuzen bat, ez zegoen, ohituta gauden, ez, kolpeak eta karrerak eta bazegoen halako zerbait zala gure egiteko hau da, guri agindu digute parlamentua hartzera etortzeko, parean zeuden herritarrak, esaten zuten badakigu hoi dela zuen egitekoa, baina eske gure semeak zeate, ze, claro, derrigorrezkoa da zerbitzu militarra Korean, orduan mundu guztia pasatzen da hortik, eta orduan bazegon halako zerbait zala, zuek hau agindu dizuete egiteko, igual ez duzute egin nahi, ulertzen dugu, ez dizuegu utziko hemendik pasatzen, pixka bat nahiko kuriosoa egin zitzaiten egoera hoi. Eta gero, baita ere pixka bat hitz egin nahi nun horren ondorengo egunetaz, ez? Ondoren etorri zian mobilizazio horietaz, ba hori, egunean bertan, edo hobeto esanda gauean bertan erreakzioa izan zan berehalakoa, eta parlamentura jotea eta hori babestea, baino horren ondoren ere oso mobilizazio konstanteetan sartu zan herrialdea, egunero edo astero ikusten zian mobilizazio erraldoiak bai Seulen, bai beste hirietan, neguan, eta importantea iruditzen zait, aipatzea, ze negua oso hotza da <laughs> Korean, zero azpiko, zenbakiak eta egiten ditu, eta orduan kalean zegon jende asko ordu asko pasatzen. Eta pixka bat komentatu nahi nun ze, hemendik ikusita, neri behintzat ematen ziten sentsazioa da, eta jende ingurukoekin ere komentatuta, oso mobilizazio eredu ezberdina zan. Hau da, hemen ohituta gauden edo gure ingurunean ohituta gauden protestekin konparatuta, Hego Koreako edo Seulgo protestak zian beste zerbait. Ikusten zenitun eta protesta asko zian, ikasleak, liburutegian ikasten aritu beharrean, kalera jungo naiz eta hemen eserialdia egiten ari gean bitartean azterketa prestatzen arituko naiz. Eta hori zan protesta. <laughs> Hemen kalea okupatuko dugu, behintzat esango dugu hemen gaudela. Gero deigarria egiten zan baita ere, edo iruditzen zait ze perfil ari zan protestara ateratzen, ze claro, gertatu zanen, lege martzialarena eta bapatekotasun hori, populazioaren zati handi bati, generazio helduago bati, beldurra handia sartu zitzaion, ze ezagutzen zituzten beste garai batzuk gogoratu zitzaizkien, ez? Ba, garai zailagoak eta diktadurakoak eta bortxa garaiak, eta orduan etorri zitzaizkien mamu guzti horiek, ez? Orduan, generazio hori bai atera zan kalera, ez? Ba, lehen zeukaten egoerara itzultzearen beldur hortatik, ez? Ba, goazen defendatzera hainbeste kostatu zaigun hau, baino gero, eta ikerketak ere hoi erakutsi due, mobilizazioetako perfil nagusia zian emakume gazteak. Datu batzuk ikusi izan ditutenak zan, adibidez BBC Korearen datu bat aipatzeagatik mobilizazio bateko azterketa egin zuten, da ikusi zuten protestan parte hartu zuten 18% ziala 20-30 urte bitarteko emakumeak, eta aldiz adin hortako gizonezkoak zian 3%. Emakumezko gazteak zian gehiengoa, eta nik uste horrek ere, ez dakit esaten, baino mobilizazioaren nolakotasuna baldintzatuko dula iruditzen zait, ez? Ikusten zian festival bat ematen zuen askotan protesta bat baino gehiago. Ba, K-popeko abestiak entzuten zian oso zen, hemen hasieran jarri dugun abesti hau, Into the World, Girls' Generationera adibidez izan zan, himno moduko bat ikusi detenagatik, ba, himno moduko bat protestetan, ez? Ba, abestia 2007koa da, urte batzuk baditu, baina hitz egiten du mundu berri batean sartzeari buruz eta etorkizun bati buruz, eta jendeak himno bezala hartu zuen protestetan, beste abesti askorekin batea. Eta hori, ba, ikusten zenituen protestak zian koloretsuak, oso argitsuak, ba, K-pop kontzertutara ematen dian light stick horiek, nik behin baino gehiagotan aipatu izan dizkizuedanak, ez? Ba, nik BTS-en Army Bomba bezala, ba, talde bakoitzak badaukala bere koloretako makiltxoa, ba, ikusten zenun jendea protestan bakoitza bere light stickarekin, ez? Eta kuriosoa zen, ze zan, ba, ikusten dut NCT-rena, ikusten dut Blackpinkena, ikusten dut BTS-ena, fandom guztietako protesta light stickak edo bannerrak, edo koloretako diademak, denetarik zan oso koloretsua, K-popeko abestiak abestuz, gero ere bakoitzak asmatzen zituen banderolak eramaten zituen, horren ere meme asko zeuden, ze jo, zan, egoera oso larria da, baina beste modu batean egiten da protesta, eta banderola originalena bilatzea ere bihurtu zan denbora pasa bat, zegoen. Ez que zeuden, benetan, denetik, mertxanean diru gehiegi ordaintzen dutenen aliantza. Bueno. Adibidez. Sentitzen zara aliantza horretako kide? Pixka bat bai. Pixka bat, ez? <laughs> Pixka bat bai. Bakarrik etorri direnen banderola. Baita ere, fantasia erromantikoko novela idatzi beharrean protesta egitera atera diren idazleak. Romantasi. Hiru adibide jartzen. Guau, onak dira. Ostras, onak dira, eh? Errepikatu azkeneko hori. Fantasia erromantikoko novela idatzi beharrean protesta egitera atera diren idazleak. Ba, maravilla. Bai. Ba, Muy maravilla. Hori ez, eta protestak ikusten zenituen milaka, ehundaka milaka pertsonakoak, eta ambientea zen festival batena, eta hori hemendik txokantea egiten zitzaigun askotan, ez dan hori ez da protesta bat, hori da jai bat, baina beraien protesta egiteko modua izan da, gainera ikusi dugu azkenean, bueno, ba, presidente ohi hori. Epaitu dute eta printzipioz behintzat bizi osorako kartzela zigorra ezarri diote, ez dakit gero nola geratuko dan hori, ba beti bezala gauzak ez dakit bukatu arte nola geratzen dian, ez? Baino bai, eta perfila emakume gaztearena izatea ere badu bere logika, ba azken finen gehien galtzeko daukan taldea badalako beraiena, ez? Bai, presidente horrek egiten zituen adierazpenetan oso politika sexistak eta egin izan zituen, eta ez, ba, pixka bat ikustea bai presidenteak eta bai orokorrean daukazun politikagintzak ze joera daukan eta zenbat daukazun galtzeko eta zenbat daukazun irabazteko ere bai, ba hori, gizon gehiago geratu zian etxean eta emakumezko gehiago atea zian kalera eta hori, ba, abesti honen modukoak izatea protesta aldarri nagusi, ba, gaurko egunez ekarri nahi nun hori, bi gauzak lotuz, ez? Ba, martxoak 1ko orain dela mende bateko independentziaren aldeko aldarrikapen hartatik hasita, badala protesta eta mobilizazio ohitura handia daukan herrialde bat, eta gaur egun ere oraindikan ikusten degula hori. Ba, entzuleok, honaino K-poparen eraginez egin berri dugun Koreako historiaren bueno, pasarte baten errepaso hau. Egia esan, askorako ematen ari da K-popa, eh? Bai, eta gehiagorako. Bai. Baina gogoan dute Aiora Mujikarekin proposatu genuenean, guk proposatu genionean, aizu, ze egingo zenuke, ez? Guk nahi genuen Aiora Mujika, igual zitzaigun zertaz hitz egiten zuen, egia esan horrela izan zen. Ta nik, ba, K-popaz, ta nik, bai, baina K-popaz hizketan zuk uste duzu eta bai, badago asko hortik tiraka ateratzeko, eta egia esan, arrazoi osoa zenuen. Puntualizatuko dizuet nik ez nun esan K-popaz, nik Zuk BTS esan zenuen gainera, egia da. Egia da, ez K-popa, BTS-i buruz. Bai, hori da, bai. Gutxietsi gabe, baina hori, badago jendea K-poparen zale dena bere orokortasun hortan, ni BTS-en zale naiz, orduan nik esan nun BTS, baina gero egia da, hori, hortik bideak zabaltzen diala gauza askori buruz hitz egiteko, K-popari orokorrean eta Koreari buruz. Ba, entzuleok, BTS-ek aitzaki eman baldin badigu beste K-pop talde batzuk ezagutzeko eta Koreako historian murgiltzeko, BTS-ek aitzaki emango digu Coldplayekin batera egindako My Universe hau entzuteko, eta honekin hurrengo minutuak egiteko. Aiora Mujika, ba, jarraitu ospatzen zure urteak, nik uste dut atzo izan da, ba, igandera arte behintzat ospatzeko moduan ibil zaitezkela, ezta? Bale, saiatuko naiz. Bai, zuk, luzatu. Luzatuko. Eskerrik asko, eta laster arte. Zuei. Entzuleok, My Universe, Coldplay eta BTS hementxe elkarlanean, eta Aiora Mujikak eraman gaitu esan da bezala, beste hainbat talde ezagutzera, Hego Koreako kultura eta gizarte eta politikaren hainbat alor ezagutzera. Baina guk ezagutu nahi ditugu bere astebururako planak. Ze guk proposamen batzu dauzkagu Aiora, zure urteak dira, eta akaso ja planak izango dituzu. Baina guk badaukagu buruan, plan pare bat, batetik, lehengo astean martxan jarri genuen zozketa bat, bueno, duela 2 aste, eta hain zuzen ere Euskalduna Jauregian izango den kontzertu, uste dut, bai, historiko dei dakiokela honi. Kantu hau duela 2 urte Saharari kantari diskorako osatu zen bertan Eñaut Elorrieta eta Aziza Brahim, esan dezakegu Saharar musikaririk handiena izango dela Aziza Brahim eta nazioartean son handiena lortu duena. Eñaut Elorrietarekin batera Desio bat dut kantatu zuen disko hartan Mikel Urdangarinek Zugan abesten zuen, Azizak Oreka Teixarekin batera martxa baten lehen notak osatu zuen, Iker Lauroba, Esti Marquez eta Fariba Sheikhanek Sahara abesten zuten. Hareazko erlojua, hemen zuri hizketan ere zuen honek, postal kolekzionistak taldearen kantua kantatzen. Galdu gabeko irria Physis versus Nomosek Izaro Karea, Olatz Salvadorrek eta Idoia Asurmendik Haizea Harrien kontra, eta horrela, hainbat eta hainbat kolaborazio sortu ziren Olaia Intziarte eta Eñaut Elorrietaren Izar Polisariar bat kantura iritsi bitartean. Disko hark islada izan zuen Kursaleko kontzertu handi batean, baina azken orduan Aziza Brahim baja izan zen, ezin izan zuen kontzertu hartan izan, eta larunbat honetan Euskalduna Jauregian izango da. Bera, Eñaut, Iker Lauroba, Mikel Urdangarin, Postal Kolekzionistak, Ahmed eta Nur, Esti Marquez, Sua Enparantza, Jon Maia bera ere bertan izango da, eta tartean, guzti hori gidatuko duen musika banda zoragarria Dani Benegas gitarretan, Mikel Fagoaga baterian, Joanes Edarra bajuan eta Xabi Zeberio biolinean. Antxon Sarasua nazioartean da, Alex Ubagorekin jiran, eta bere tokia teklatuetan Iker Laurobak berak hartuko du. Kontzertu historikoa esan da bezala, lehenengoz elkartuko direlako ziurrenik, Saharar kantari handiena eta beste hainbat, euskal kantari erraldoi eta herrien arteko elkartasunaren kontzertu hori larunbatean Euskalduna Jauregian izango da. Arratsaldeko 8:00 sarrerak oraindik eskuragarri dira Euskalduna Jauregiaren webgunean, eta bertan esan da bezala, hainbat eta hainbat artistok eskainiko dugun kontzertu hortara gonbidatu nahi zaituztegu, gonbidatu nahi zintuztegun, eta gainera zozkatu genituen hainbat sarrera zuek dagoeneko eskuratu dituzuenak. Maria Txitxu zen, Instagramen, Miren, Otaegi uste zela, bere benetazko izena, ze hau dagoeneko leihatilan izango ditu eskuragarri. Baina entzuleok, larunbat hontarako beste kontzertu bat Donostian eta beste zozketa bat daukagu zuekin elkarbanatzeko, eta bihar esango dizuegu nor den garailea. Ba, esandakoa beste zozketa bat, larunbat honetan 7:30etan gaurko saioaren hasieran ere kontatu dizuegu, baina berriz ere gogorarazi nahi dizuegu, gaur azkeneko eguna gure storia Instagramen topatuko duzuela Ariaren kontzertura joateko. Talde donostiarrak Marina Landa gidatzen duen taldeak, ba, kontzertu zinez berezia izango du, eta guk bi zozketa, bi sarrera barkatu ditugu zuen artean zozkatzeko. Hau, bihar argituko dugu, baina Goiuri gure sareetan erantzun behar dute honako galdera. Aukeratu egin behar dute. Bueno, guk badakigu Ariaren sormen lana inspiratu duela bereziki herrialde batek, eta guk galdetu egin dugu zein den herrialde hori. Eta hiru aukera daude. Eta bueno, ba, zuek asmatu egin beharko duzue hiru horietatik zein den, eta bueno, zuzen asmatzen duzuenen artean egingo dugu zozketa. Denboralea pasata. Ba, esandako entzuleok 7:30etan larunbat honetan Donostian, Ariaren kontzerturako bi sarrera ditugu zozkatzeko. Aiora Mujika, orain bai agurtuko zaitugu. Konbentzitu zaitugu edo planak itxita dituzu ja? Igande goizen printzipioz mendira juteko asmoa. Bueno, Orduan oso mendi friendly dira ordutegiak, eh? Bai, igual bai. Bueno, pentsatu. Aria Marina ikusiko nuke igual, eh? Ba, gertu harrapatzen dizuen ja. Bai. Eskerrik asko, Aiora. Laster arte. Olatuak etsai, itsasertzea desagertzean, entzuten da haserrea, gorputzetik hondarra kendu dugu jada, betirako uhara geratu da, gure artean baina itsasontzia inondik ez da. Mezu argi bat helarazi nahi digu gure hurrengo gonbidatuak. Bizirik gaude. Epilogoak hitzaurre, bizian ohiko den gixan, bizirik behar luken hori, omendu behar da tamalez. Erantzun bila ahaztuaz galdera, noiz bihurtu. Iragana bihurtu nahian etorkizunaren lanabes, eraiki nahi dut gero berri bat. Bihar baten behar honek preso nauka. Ezin asmatu, nola irten. Baina badator, badoa, bizitzan lanbroa, eta hemen orain bizirik gaude elkarren gerizpean. Zertan nabil kantuan jaso gabekoak jasaten? Neurria ez al da eman ta jaso, eman eta jaso? Asteazkenetako elkarrizketa akustikoetan eman, eman, eman eta eman aritu zen Gartxot Unsain Letona aurreko denboraldietan. Gaur, jasotzea dagokio. Ongi etorri etxera, Gartxot. Mila esker. Aizu hunkitu egin naiz. Bai. Jope, egun on. <laughs> Tarte bat daramagu hemen Gartxotekin, soinu frogetan, hizketan, baina Goiuriren sarrera honek eta Gartxoten kantuak hor, bitartean, jo, banoa, banoa. Bueltan da gure semea. Bai, ez da. Bihozgabea ez da buru Tira Gartxot, egun on, eta ongi etorri zer moduz zaude. Bai, mila esker, hemen nabil. Erasmusetik bueltan, Goiurik esan duen bezala, eta, bueno, ni ere emozionatuta, eta sarrera ederra hor hitzak, kantu ezberdinetako hitzak, beraien artean zentzua dute ere, bai. Horre, ez dakit, bai, seinale ona izango da, edo hori pentsatu nahi, baina eskertuta hemen, familian ere berriz, ba, pixkat disko berriaren xehetasunen inguruan hitz egiteko. Erasmusetik, bueltan, hitzak, josita eta Gartxot gurean. Goiurik esan du eman eta eman ibili zinela hemen eta orain jasotzea dagokizula gaurkoan. Bueno, diskoak dagoeneko, entzunaldi batzuk badaramatza gure buruetan, ingurukoen eta ez hain ingurukoen buruetan, disko bat erditzen denean ja munduarena da. Eman al du, orain arte asko? Bai, bai, eta gehien bat, bueno, topikoa izango da, baina azkenean sortze prozesuaren, gailurra edo bada, ez, kaleratze hori, baina kaleratu baina lehenago ere oso gustura nengoen egindako lanarekin, prozesuarekin hitz egingo dugu, baina oso prozesu berezia izan da, eta kaleratzaren eguna, ba, izan zen horrelako, ez dakit, askatasun, goren bat, eta lehenago ere oso nire lana partekatze zalea naiz, eta askori ere han hemenka bidaldu nizkizuen ale batzuk, eta jasotako feedbacka positiboa izan da lehenago ere bai, eta behin kalean denean, ba, pentsatu nahi dut gertukoek ezagutzen dutela norberaren prozesua, eta gertuko horiek ematen diotela akaso ere diskoari behar duen, entzunaldi, modu hori, ez, lasaia eta denborarekin, eta eman du bai. Eman dizkit gertukoen feedbackak, eman dizkit orain, ba, datozen, asteetan zuzenekoa jotzeko aukerak, eman dit ere euskarri fisiko bat, vinilo bat, lehen aldiz nere bizitzan, nere izena duen vinilo bat, eta horren atzean ere prozesu oso berezi bat, eta dena, ba, barru-barrutik eta lagunez inguratuta, seke eman dit bai, izugarri gainera. Nik, aitortu beharra daukat Gartxoten disko honen ale batzuk, kantu batzuk lehenagotik, entzuteko aukera eta privilegio izan nuela, batekin kateatuta geratu nintzen segituan esan nion, eta diskoa ateratzenan ere entzuteko behar hori sentitu nuen. Bueno, gero kontatuko dugu negoziazio bat egin genuen, bai, baina nik kantu hau primizian entzun nahi dut, eta horrelakoak kontatuko ditugu. Baina entrevista hau prestatzeko behartu dut nire burua are gehiago entzuteko diskoa. Eta oso gauza polita iruditu zait, gauza ona disko bat entzuten denean, entzunda daukazun disko batek oraindik ezustean harrapatzen zaituenean. Eta are gehiago iruditzen zait Gartxot disko batek hain sotila denean, hain minimalista denean, oraindik ezustean harrapatzen zaituenean, ez? Bai, bai, seinale, zerbait ondo egin denaren seinale. Pentsatzen dut, diskoak baduela nik ere deskubritzen ditut gauzak, eta bertan izan ez prozesu guztian zehar, baina ez dakit, akaso entzuleak, ba, hitzen aldetik, lerro arte berriren bat, atzeman dezake, akaso ere grabatzeko orduan hain xume jokatu izanak, instrumento horien nolakotasunean apreziatu dezake zera berri bat, edo ez dakit, bai, uste dut, soila izateak ez duela esan nahi, bai, irakurketa edo entzunaldi berri batek, zerbait berria ekarri ez dezakenik, eta uste dut, ba, pozgarria dela ere bigarren, hirugarren eta laugarren entzunaldian, gozagarri sentitzea. diskoa. Ni behintzat oso gustura nago, batez ere lanean lortu dugun, Amaiak eta biok lortu dugun tonuarekin. Tonua diot, bueno, otzana da, sotila da, ahotsa oso lehen lerroan du, eta asko gustatzen zait ahotsa non dagoen, zen pixkat kontakizun baten tankera hartzen du, inoiz baina gehiago, ez? Kantuak beti dira kontakizun bat, baina uste dut, disko honen tonuak kontakizun xume hori oso modu goxoan kontatzen duela, eta hori da igual ekarpen interesgarriena, ez? Kazetariaren tentazio izan liteke gartxot berri batetaz hitz egitea, baina niri sentsazioa ematen dit, gartxot badagoela egiten duen guztian ere, eta hau dela gartxoten akaso, bueno, txaketa konkretu bat, ez? Gartxotek soildu du, nolabait, kimatu du, bere musika oso giro soilan uzteko, baina zure melodiak osatzeko modua, zure hitzak melodietan kolokatzeko, sartzeko, txertatzeko eta enkajatzeko modua, hori dena ere hor dago, ez? Bai, guztiz ados, nik beti esaten dut, 5000 urte daramatzagu kantuan eta talde eta proiektu ezberdinetan, baina ni beti leku beretik ari naiz, bihotzetik, bizitza, ikusteko dudan modutik, eta azkenean, arima hor dagoenean, ez, jantzi diezaiokezu hardcore banda bat, jantzi diezaiokezu, txakur txapel bat eta bertsioak, edo jantzi diezaiokezu pseudonimo bat eta logiken oinarria zuten kantuak egin, eta dantzatu, eta gau izan, eta edo zure lagunekin Madeleinen jo, edo baina ni beti sentitu izan naiz gartxot eta leku beretik ari naiz, eta esan duzun bezala, hori atzemango da melodiak egiteko, moduan, letren nolakotasunean, eta bai, orain ezberdintasun handiena da, azkeneko 2-3 urte hauetan izandako, garapen humanoak, eraman hauela leku hausnarkor eta lasaiago batera, eta indarrez etorri dela, musika bat pixka eta hausnarketa horri lotua eta xumetasuna edo sinpletasuna oinarri zuena, ez? Eta nik beti diot, gauzak asko lantzearen zalea betidanik izan naiz, baina oso xume egiteko joera izan dut bertsioekin ere ibiltzen nintzenean, hau da, akaso beti izan dut hor, bardo edo itzaltzuko bardoaren sena, eta garaiak garai, jantzi bat, jarri diot, baina ez dakit, funts hori beti sentitu dut nik hor, eta orain bat disko honetan, eta nere izenez lehen aldiz ere horregatik, kaleratzeko hautua horregatik da, ez? Lehen aldiz halako xumetasunarekin ondu delako soinu hori, ez? Non ere asmatu al dut, hala uste dut, harro badaude, aita zein ama, ez baian unero nora, zertan nabil kantuan, jaso gabekoak jasaten. Aipatu duzu Gartxot garapen personal bat, aipatu dugu soildutako eta nolabait otzandutako produkzio bat, eta gero harrapatuko dugu tartea Amaia Mirandarekin egindako tandem horretaz hitz egiteko. Krisitik ere egon zen bide honetan? Ez dakit, ez nuke esango krisi igual, hitz gogorregia da, eta izatekotan gehiago alderdi pertsonal eta humanoan eta pixkat, ez dakit nola esan, heldutasun deitzen dioten honen, onarpen prozesua, 36 urtetako krisia edo deitu nahi badiozu. Baina bai, azkeneko 3 urteak nahiko bereziak izan dira, batez ere maila pertsonalean, inoiz baina gehiago hausnartzera eraman nau bizitzak, pixkat gauzak aldatu izanaren onarpena ez da erresa izan alor askotan, eta, horren baitan ari da ere disko hau. Eta momentu txarrak izan ditut, bai, eta oso bakartiak, beti bizi naiz inguratuta eta ez zait maitasuna falta, baina azkenean hausnarketak beti dira, bakartiak, ez? Eta horretatik asko eduki dute azken 3 urteek. Eta norabide aldaketak ere izan ditu musikak. Ez nuke krisitzat joko, baina bai,. Lehen aipatu dizudan jantzi hori zein zen asmatzerako orduan, ba, proba asko egin nituen, eta gainera banuen ere gau proiektutik ba, nekarren logiken aritzeko joera hori, eta pixkat jantziak kendu behar izan dizkiot nere egiteko moduari, eta ba, gustora sentiarazten ninduen zerbait aurkitu ez. Krisia hitz gogorra da, baina bueno, zuloa nahi baduzu, zuloan egon naiz bai. Egun zirenak leheno, jada ez dut deus espero, jada. 3 urte horiek aipatu dituzu zuk eta niri 3 urte horietan ziurrenik zu gertuenetik ezagutzeko aukera izan dugun 3 urte hauetan, entzuleari ere azaldu diogu, ba, Gartxot hemen, mahaikide eta lankide izan dugulako denboran, agertu dira hainbat lagun musikari disko honetan pisu asko hartu dutenak, bat entzuten ari gara. Bai. Bestea etengabe entzuten ari gara, Amaia Miranda, gehiago hitz egingo du berataz, baina hemen, haize doinu horiek, atmosfera horiek eta sortzen ere, bueno, ba, bigarren kafean gonbidatu izan genuen eta oso lagundu zuen beste pertsona bat. Ba bai, zer esan, Iban izan da, Iban Urizar Amorante, bueno, trompeta eta harmoniuma eta beste zenbait gauza ere jotzeaz gain, gehien bat azpimarratu nahiko nuke bere ekarpena ere maila humanoan aipatu dizudan prozesu honetan, bilaketa prozesu honetan oso gertukoa nahi bezala sentitu dut, eta aholku asko eman dizkit musikalak baino, ba, bizitzaren ingurukoak, ez? Eta askotan guregan nik nahiko zentzu honenean nire burua maite dut, eta oso ziur egoten naiz normalean egiten ditudan gauza guztietaz, baina, bueno, lehen aipatu ditugun momentu tristeago horietan, ba, pixkat bultzada berezi bat falta zaizunan ere oso ederra izaten da hor inguruan, ba, bideaz zu bezain beste edo askoz gehiago dakien, norbait izatea, eta Iban ere izan da momentu ilunago horietan, ba, ez dakit, bizkarrean horrelako kolpe berezi bat jo eta aurrera motel, hau hemen kantu ederrak daude, eta segi esan didan norbait. Beraz, orea da niretzako, bai Iban, bai, Carlos, bai Xabier, bai Garazi, bai beste batzuk jo ez dutenak, baina mikrofono bat utzi, edo hemen pianoa utzi, edo ez dakit, laguntasunaren erakustaldi handi bat ere bada disko hau, eta hori ere bada arrakasta handi bat, ez? Handiena ez bada. Aipatu dituzu Carlos, Xabi, bestelako izenak, uste dut gerora aztertuko ditugula banan-banan, baina akaso lehen kantu bat eskatuko dizu jada, Gartxot? Ondo baderitzozu, askotan zu izaten zinen kantua eskatzen zuena, momentu ona dela uste duzu? Bai. Ondo aizate. Notatzen da hemen esperientzia daukazuela. Bai, ez da? Bai. Joe. Ba, Zein izango da lehen kantu hori? Ba, laguntasun, joko dizuet, kuriositate bezala izenburua otu zitzaidan lehenago, eta izenburua eta gero hasi nintzen kantua egiten, argi nuen pixkat tristura sortzen zidaten arrazoietako bat, bazela pixkat laguntasunaren garapena, 30. hamarkada honetan, eta ba, kuadrilla kideak edo gertuko lagunak, guraso eta ikusten ez dituzun mamu bihurtzen diren garai hori ez da erresa izaten, jende askok biziko du. Eta ez nabil inor seinalatzen, zen ziurrenik ni ere izan naiz mamu bat, norbaitentzat, baina, ba, bueno, laguntasunari egindako kantu bat da, eta egin nahi nion omenaldi txiki bat, eta diskoko bigarrena da, eta horixe izango da joko dudana. Zoaz gure set akustikora, Gartxot. Gure elkarrizketa akustikoetan Gartxot eta laguntasun. Nahi duzunean, Gartxot. Lehen hain zen bizia, unea asmoen zoro, ta orain urrun da gertuko zen oro. Bizia neurria eman ta jaso, ta orain. Non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Lagun bat bihurtuz nahi gabe iraganeko, noiz bilakatu zen aitzakia ohiko. Neurria ez al da eman ta jaso, ta orain non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Ah, non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Ah, ah, ah. Barkatu, tira, hain bakean utzi gaitu entzuleok, txalo egiteko ere batzutan, ez dakit kantu batzuk txaloak baino arnasak behar izaten dituzte, eta uste dut, bueno, disko honetan kantu askorekin gertatzen dela hori. Ez dakit zuzenekoetan Gartxot, jendeak txalo egiten du, baino ez dakit sentitzen duzun, nik oraindik ez zaitut zuzenean ikusi proiektu honekin, baino guk orain sentitu dugun hau, pixka bat arnas hartuta, txaloa pixka bat motel sortzen dela edo. Bai, kontziente naiz azkenean, ba, segun eta egiten duzun hori nola munduratzen denez, kasu honetan ba, gitarra batekin eta ahotsari horren beste garrantzia eman da, ba, hitzak inoiz baina hobeago ulertzen dira, eta orduan ba, kantuen karga emozionala entzulearentzat ere ulertzeko errezagoa da, ez? Orduan, ba, bueno, pentsatu nahi dut adi dagoenak ere konektatzeko inoiz baina, zubi ederrago bat duela, eta gustatzen zait, izan nuen gau proiektuan adibidez, hitzei ere garrantzi izugarria ematen nien, baina askotan pentsatzen nuen, kantuen holakotasuna, oholtzan egiten nuen dantza, koreografia eta beste mila gauz igual deigarriagoak zitzaizkiola entzuleari, eta orduan esaten ari nintzen hori, ba, jendeak ez zuela horren beste aditzen, ez? Hau nere impresio edo pentsamendua da, igual ez egia absolutua, baina orain nolakotasun honetan, ba bai, entzuleak azkenean ez dauka mezua edo emozioa den beste edozerri heltzerik, eta orduan ba bai, izan daiteke askozaz ere bai, karga emozional handiagoa duen zerbait eta inpaktu handiagoa egiten duen zerbait, ez? Bai. Eta nabari dut hori zuzenekoetan bai, nola ez, kantatzean ere bai, inoiz baina soilagoa da, ez dago ezer eta dena dago, ez, leku berean. Ez da batera erresa hori ez jotzeko eta ez da batez ere disko batera eramaterako orduan, erabaki asko hartu behar direlako eta erabaki asko dira utzi horrela. Eta hemen uste dut Amaia Mirandari buruz hitz egiteko momentua heldu zaigula. Oso oker ez banaiz Amaia Miranda eta zuk elkar ezagutu zenuten bigarren kafearen entrevista akustiko baten harira. Ba bai, ba bai, Behintzat ba bai. pertsonalki esan nahi dut, aurrez aurre. Bai, oso historia berezia da, labur kontatuko dut, Bai. Baina berezia da. Amaia Miranda nik ezagutu nuen, Gorka Urbizurekin jo zuen Intxaurrondoko lehen kontzertuan. Gainera, Bueno, uste dut esate, bai, hau kontatu ahal da, ez, ja pasa dira 2 urte. <laughs> Lehen kontzertua baina lehenago, Gorka Orbizuk egin zuen zero kontzertua, hedabideentzako. Eta nire lagun Ander Xabierrek, diseinuan eta lagundu izan zelako, ba, gonbidapen bat zuen, eta hara joan nintzen, eta lehenengo kontzertura ere joan nintzen, hau da hurrengo egunean ikusi nuen Gorka Orbizuren lehen kontzertua, baina zero kontzertura ere bai, eta hor 30 pertsona edo ginen, hedabideak, eta infiltratuok, eta hortxe ezagutu nuen Amaia Miranda, eta garai horretan bere Mientras vivas brilla diskoa kaleratzea zegoen, hemen lanean nenbilen ni, gonbidapenak, ere kudeatzen genituen, ez, elkarrekin, eta gogoan edukiko duzue, ba, jo, Amaia Miranda eta diskoa, eta ekarri behar dugu honea, eta egin nuen horrelako laguntasun bat kontzertu hartan, gonbidapena luzatu genion, etorri zen, eta gainera hau ez dakit badakizue, baina hona etorri zen diskoa kaleratu baino pitxin bat lehenago, baina ostiral horretan, diskoa kaleratu zuen egunean ere Donostin zen, eta nik berarekin bazkaldu nuen, eta eguna elkarrekin pasa genuen, diskoa kaleratu zuen. Hau da, kontzertuan, gehi gero bigarren kafean egin genion elkarrizketa berezi hartan, eta gero bere diskoa kaleratu zuen egunean ere, eta hor, ez dakit, laguntasun berezi bat, sortu genuen, eta asko konektatu nuen bere disko horretan, bere egiteko moduarekin, eta pasa zitzaidan, ba, leheno komentatu dizuedan, garai hori bizitzen ari nintzen, eta bat-batean entzun nuen musika bat, eta pentsatzen nuen, jo, eske ni hau naiz, oraintxe bertan naiz, Amaiaren disko hontako todas las canciones kantuak eragiten didan zirrara hau, horixe naiz ni oraintxe bertan. Eta orduan kantu batzuk banituen, hezurdura batzuk, ideia batzuk Logicen grabatuta, eta ba, hilabete batzuk pasata, berare produkzio lanetan ibiltzen zela ohartu nintzenean, ba, proposamena luzatu nion, eta baiezkoa esan zidan, emozio handiz, gainera kuriosoa izan zen eginda nituen maketak pasa nizkion, eta guztiz alboratu zituen, zentzu onenean, esanez, jantzi gehiegi zutela maketa horiek, eta gauzak, modu askoz sinpleagoan grabatu behar nituela. Hain zuzen ere esan zidan taskan bat hartu eta mikrofono, hau da, mikrofono batekin grabatzeko, hola, gitarra eta ahotsarekin nituen ideia guztiak, eta maketa horiek egin nituen, eta izugarri gustatu zitzaidan emaitza etxean, eta hortik abiatu ginen gauzak lantzeko. Eta bai, bera produkzio lanetan aritzeko hautua horixe izan da, berak egiteko duen modu hori txertatu nahi nion ere egoera emozional eta kantu berriei, eta egia esan izugarrizko, ez dakit nola esan, erabaki ona dela iruditu zait, eta gaur egun ere laguntasun oso, oso, oso berezi bat dugula uste dut, bai. Ziurrenik zuk kolore hauetarako joera edo bidea hartuko zenukeen edo hartu beharra zenuen, baina Amaiak eragin asko izan du hortan. Bai, izan da, beste elkarrizketatan esan dut, eta metafora errepikatuko dut, baina itsasargi handiena, eta nik igual haizeak norantza eramango ninduen banekien, baina itsasargi bat duzunean ez, hortxe dago. Eta Amaia Miranda gainera oso izate berezia du zentzu honean, badaki gauzak nola nahi dituen, eta hori transmititu zidan, konfiantza, nigan sinismena, maitasuna ere bai, eta gauzak garbi esan. Eta nik lehen maketak erakutsi nizkionean, ez negoen oso gustora egindakoarekin, atzematen nuen bazegoela hor, arima bilduma bat, baina, ez negoen guztiz gustora, eta berak esan zidan, hemen bat bakarra gustatzen zait, eta gainera zuk maite duzun portuko negu zen. <laughs> Esan zidan, kantu hau oso ondo dago, eta hemen egin dezakegu lanketa pixka bat. Beste guztiek, jantzi gehiegi dituzte, eta azkenean sinpletu nituen, baina hala ere logikeko joera horiek nituen, ez? Eta horregatik berriz diot, itsasargi izan zen, eta babesa eman zidan, zurrun eta aurpegira, eta asko eskertu nuen. Eta gero prozesua ere grabazioa, etxera etorri zen bi egunetan, ni Donostian Kaian bizi naiz, portuan, eta gero bere gurasoen etxean egon nintzen Leioan beste bi egun, eta lau egunetan oker ez banago grabatu genuen diskoa, berak ekarritako mikrofonoak, egon gelan jarri, eta berari gustatzen zaion bezala, toma ona bilatu, eta ea nola geratzen den. Eta hori ere izan da niretzako irakaskuntza handi bat, pixka bat grabazioa bera ere inprobisazioari lekua uztea, batzutan nik jotzen nuen eta bera gitarra kendu eta a ber, hori nola egin duzu? Bera jo nik kantatu eta bat batean toma hori izugarria eta diskoan badaude hiruzpalau lehenengo toma, esango nuke, edo bigarrenak izango dira, baina bai, hori ere ederra izan da. Koherentzia sonoro horren bila, disko honen prozesua sonikoki den bezalakoa izateko, Goiuri, pixkat friki ere jarri behar gara, ze Amaia Mirandaren lan egiteko autoliburuxka horretan badaude fetitxe batzuk, mikrofonia mota bat, lan egiteko modu bat, eta hortan ere erabat sinistu duzue. Zintako mikrofonoak, pixkat lo-fi giro horiek, zaratari leku egin, nolabait hain perfektua den garai batean, eta hori ere izan da postu bat nolabait. Bai, ni azkenean abestien egilea naiz eta Amaia produkzio lanetan edo bidelagun izateko, ba, proposamena Amaiari luzatu nionean eta baiezkoa esan zuenean onartu nituen, nola ez, ba, baiezko horrek zekartzan kondizio edo egiteko modu guztiak, horregatik luzatu nion nik berari gonbidapen hori, ez? Eta bai, bera oso, ba, mikrofono berezi batzuk erabilizalea da, esan dizudan bezala asko Amaiari intentzionalidadea eta nondik ari zaren asko interesatzen zaio, benetan soinuaren tasun hori baino ez, baina azkenean barrutik ari zarenean eta momentua kaptatzeko nahi horrek ere eragina du soinuan. Eta nik asko ikasi dut prozesu honetan, bai mikrofonoen inguruan, berak ekartzen zituen mikrofono horietaz, ba, hizketan hasten zen, eta bat oso gertu jartzen zuen, eta bestea oso urruti, eta adibide bat emango dizut, nik inoiz ez nuen, orain proba bat egingo dut, ez da berdina hemendik aritzea, ez, nola entzuten den, edo hemen zaudenean, ez, eta kaskoa jarri eta mikrofonoa hain ondo entzuten nuenean, kantatzeko era ere egokitzen da, eta kontzentrazioa ere esango nuke. Eta hori berak asko asmatu zuen, ba, eremu seguru hori lortzen, ez. Ni egia esan beti oso gustura egon naiz estudioan, eta grabazioak ez dira inoiz izan, ba, ez dakit, urduritasun iturri, baina hau bereziki gozatu dut, zen, esan bezala berak oso ondo jartzen zuen dena, eta venga, orain, eman. Eta egiten genuen, eta entzuten genuen, eta kanpoko zakurrak entzuten ziren, edo abioi bat bere etxean ginenean, eta horrek ematen zion izugarrizko, ez dakit, alo horrela mistiko bat. Adibide garbiena da, grabazioa bukatzear ari ginela, nik sentsazioa nuen diskoa pixka tristea geratu ote zitzaidan edo ez, ez dut uste, baina sentsazio hori nuen eta ezin nuen gainetik kendu, eta azken eguna zen, eta Amaiari esan nion, jo Amaia, falta zait, abesti bat faltako balitz bezala diskoan, azkeneko bat, eta gainera, esan nahi dut, bizirik gaudela. Osea, hori argi daukat, bizirik gaude. Gauza, ba, hausnartu eta negatiboa, positiboa, baina bizirik gaude. Eta esan zidan, bueno, ba, afaria egitera noa. Eta nik hartu nuen gitarra, eta orain entzuten ari garen, hau kantatzen hasi nintzen. Eta hoxe. Horrela, pixka bat, improvisatzen, eta ba, akorde sinple batzuk jo nituen, eta kuaderno batean apuntatzen ari nintzen, zuri edo beltz, zuloa, pixka bat horrela improvisatzen asko pentsatu gabe letrak, eta orain entzungo dugun, estribillo hau atera zitzaidan kolpean, akorde itxi batzuekin, hauxe, orain datorrena. Hemen, orain, bizirik gaude elkarren. Eta esan nuen, hemen orain bizirik gaude elkarren gerizpean, ze polita. Eta Amaia hor ari zen ez dakit, ba, arroza egiten edo sukaldean, eta esan zidan, hori, ez da guapo, hori guapo dago. Eta ni ari nintzen hor, eta ja, ba, afaltzeko ordua zen, eta bigarren bertsoa egin nuen ere, orain datorrena, eta Amaia etorri zen, eta esan zidan, bueno, hori polita da. Letra badaukazu? Eta ni, ba, bueno, azkar egin dut, ez dizkiot buelta asko eman, eta ni badakizue letrei buelta asko emateko naizela, eta hor neukan koaderno batean, eta esan zidan, bueno, ba, egingo dugu, daukazuna, eta bukaeran egingo dugu estribilloa pixka bat, igoko gea gora, errepikatu zazu, hau da, egin berso estribillo bi aldiz, eta bira, utziazu neri gitarra. Eta berak hartu zuen, eta jotzen ari nintzen akordeak, arpegiatzen hasi zen, nik egin nuen, akorde normalekin, mikroa jarri zuen, eta entzuten dena, bizirik gaude kantu honetan, hau bai da egin genuen lehenengo toma. Eta oilo ipurdia jartzen zait orain, gogoraraziz ze oilo ipurdi jarri zitzaidan entzun nuenean,. Eta Maiak esan zuen gaina, gogoratzen naiz, buah, esto va al disco, osea, esan zuen, hau horrela joango da. Eta orduan hau da, ba, grabazioaren bukaeran abesti bat falta zela bizitza ospatzeko, sortutako kantua modu horretan. Eta gainera, eman zidan ere hilabete asko neramatzan izena ze izen jarri diskoari pentsatzen, eta hoxe, hemen igotzen da gora hori da. Orain bizirik gaude elkarren gerizpean. Orain bizirik zaude. Eta hoxe, Amaia nuen parean jotzen, bukatu zen, gero nik etorri ziren, aste horietan esan nion, baina ziur zaude zen, bigarren bertsoaren letra, ez dakit asko gustatzen zaidan, momentuan egin nuen, eta esan zidan, bueno, ez, toma hau ezin da replikatu, eta gainera ez da replikatu behar, zen momentu hori oso berezia izan zen, begira orain nola kontatu dan, eta diskoan dago ez, eta horrelako beste asko ere badaude, eta hau kontatzen nabil, hori badelako esan duzun Amaiaren egiteko modu adierazgarriaren adibide garbi bat, eta asko gustatu zait egiteko modu hori, eta gainera eskatu dit neri ere pixkat gauzak onartzea ateratzen diren bezala, eta ez dela ere perfekzioa eta bilatu behar, baizik eta unea bera perfektua dela, ez, bere baitan, eta hori oso ederra izan da, bai. Eta nolabait pasarte horrek laburbiltzen duela diskoa gauzatzeko modua, nahiz eta egon diren kantu, bai, landuagoak, perfekzioaren bilagoak eta bar, baina orokorrean ez, zuk aipatzen zenuen espazio horiek uztea, pixka bat inprobisazioari edo goazen hau probatzea hemendik edo. Bai, eta asko gustatu zait, eta disko honetako lehen kantua adibidez non ere, gogoan daukat zenbat aldiz jo dudan kantu hori, zenbat, kantu hori izan da elektronikoa, kantu hori izan da hardcorea, kantu hori izan da, ez dakit, salsa, kantu hori izan da azkenean gitarra elektrikoarekin grabatzea erabaki genuena, grabazioan bertan, berez akustikarekin zen. Eta orduan kanta hori mila gauza izan da, mila buelta eman dizkiot, batzutan ia ia toalla bota dut ere bai, baina esan dut, eske kantu hau polita, eta en cambio bizirik gaude bezalako bat, unean bertan atera da, ez, azken unean orduan, bai, denetarik du diskoak eta dena beso zabalik hartu du ere, bai. Ez dagoena erabat bizirik Goiuri izan handia da. Oto nago, eh? Aste guztia darama ez dulak, Bizirik dago, bizirik gaude. Ez dulak jota. Gartxot, bigarren kantura, paso egin aurretik, gaur entzuleak, lehen ere esan diegu, baina Gartxot Unzain Letonaren, doinuetatik haratago podcasta emititu eta Gartxotekin entrevista egiteak zentzu gehiegirik ez zuela pentsatu dugu. Nahiz eta momentu batean baiezkoan ginen, gero erabaki dugu, Gartxotekin ordu bete eta 2 eta 3 eta 4 hizketan egon gintekela lasai asko, beraz, lasai eguerdiko 12ak arte egongo gara Gartxotekin entzuleok, eta horrexegatik denbora ere xehetasun txikietan sartzeko. Xabi Zeberio, Carlos Aranzegi, Amorante aipatu dugu, Amaia Miranda, bueno, lagunak pilatzen joan zara, gitarra eta ahotsean oso oinarri duen disko honetan, zertzelada horiek emateko, eta ze pisu eta zein indar hartzen duten zertzeladek hain gutxirekin ari zarenean. Ba bai, hor argi geneukan Amaiak eta biok grabazioa, hau da, ahotsa eta gitarra grabatuko genituela guk, danak. Garaziz nola zuzait, barkatu? Bai, eta Pianoan? Maia Iribarne Eta ere Maia bai, Iribarne kantuan, kantuan. Eta Ekain Perez ere bai kantuan. Baina bai, argi genuen grabazioak, esan bezala nere etxean eta bere etxean egin genituen oinarri horiek hartu, eta funtzionatzen zuten, Funtzionatzen zuten kantuak, ezer gabe, baina nahia genuen guk ere produkzio txiki batzuk, pentsatu eta hoxe, lagunei beraien ekarpenak egiteko eskatu eta pixkat diskoa apaintzeko, ez? Edo atontzeko, eta ingurura begiratu nuen eta argi neukan Ibanek egon behar zuela, ja bazegoen maila, ez dakit nola esan, humanoa, lehen aipatu dizuet, baina bere, trompeta eta harmoniuna jotzeko era horrek, lekua zuela, ez? Xabier Zeberiorekin lehenago ere aritua naiz, eta, bueno, ez esango dizuet hemen, herritar ilustrea, da Xabier, eta bere etxera gonbidatu gintuen, eta bazkaria egin zigun, eta grabatu zituen kontrabaju eta, gauza guztiak, Garazi ere hemen egon zen, gainera berezia zen niretzako simbolikoki bigarren kafeako piano horretan, zuk hain gustukoa zenuen, kantu horren akorde batzuk grabatzea, ez? Maia eta Ekain ere gertuko lagunak dira, Maia ere etxera etorri zen, bere umearekin, eta hor egon ginen bazkaltzen, eta nere arrebaren zen gelan grabatu zuen, nere gurasoen etxean, Ekain ere lagun handia da, Denak, Carlos ere aspalditik ezagutzen dudan bateria jole fina, gogoan daukat behin Bukowskiko barra nola esan zidan, egun batean zerbait behar baldin baduzu esan, eh? Eta, ba, disko honetan Iritsi zen eguna. Iritsi zen eguna, Amaia ere berarekin jotakoa da, Gorkarekin, eta bueno, denak batu dira beraien ekarpenak egiteko. Lehen esan dizudan bezala ere, asko daude instrumentuak sartu gabe ekarpen handia egin dutenak ere asko dira. Eta bai, iruditzen zait gutxi sartu dugula, baina sartu dugun hori neurrian eta eman diola diskoari ba ez dakit, beste aniztasun bat, ez? Eta entzuteko are erakargarriagoa egiten duen paisaia soniko bat, ez? <laughs> Diskoa bere bidearen bueno, kilometro helduetan dago esango dugu, dagoeneko kaleratuta, baina defenditzen, jendeak entzuten, hori ere oraindik diskoaren prozesua bada. Baina hasi zen kantu soil batzuekin, eta horien artean, ba, orain joko diguzun hau, eta nik hain kuttun dudan, eta duela hainbeste mugikorrera jaso eta hunkitu ninduen Portuko negu, konta iguzu, badakizu galdera hau nola egiten dugun beti, nahi baduzu eta nahi duzun neurrian kantu honen inguruan entzuleak jakiten nahi duena. Bai, ba, kantu hau bada nahiko azkar atera zen horietakoa, oso akorde segida sinplea du, eta ba, pixka bat, esango nuke duela bi negu egindakoa dela, eta ba, neguan portuan bizitzeak dakarren bakardadearen edo hausnarketaren gorazarre modukoa dela, baina esperantza printza bat ere baduela bukaeran, eta kantu honek ere izan zituen kapa gehiago, izan zuen bateria bat, baina azkenean grabatu genuen Carlosekin bateria bat kantu honetarako, gauza gehiago ere sartu genituen, ekainen harmonia gehiago ere bai, baina azkenean pixkat biluzten joan ginen eta utzi genion gozatzeko beharrezkoa zuen oinarrizko elementu sorta hori, eta asko gustatzen zait. Bada akaso kantagarriena edo ez dakit nola esan, kantu borobila ez dakit hitza den, baina bueno, ulertzen didazu, kantuetan kantuena, akaso hau da, eta asko gustatzen zait nik ere kariño berezia diot, eta ez zea bakarra, esan duena, uf, Portuko negu temon. Ba, gaurkoan lehen aldiz, horrelaxe, zuzenekoetan defendituko dudan moduan, akustikoan, eta biluzik. Entzuleok, badoa gartxot gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Gartxot eta Portuko negu nahi duzunean Gartxot. Dena ez bada aski, zeren bila nabil, akitu ez nadin, zer egin ez gaindi, zer egin baneki. Nekez iraun, bihotzik ez denean, igan dirau, bihotzetik denean. Portuko negu tankera baitu, sentitzen dudan honek, gertu zein urrun ikusten ditut hodei ertzenak oker. Hodei ertzenak oker. Dena ez bada aski, zeren bila nabil, akitu ez nadin, pausoak beregan, soa daramaki. Bihotzik ez denean, Igan dirau bihotzetik denean. Portuko negu tankera baitu sentitzen dudan honek, gertu zein urrun ikusten ditut hodei ertzenak oker. Portuko negu tankera baitu sentitzen dudan honek, elkar atertuz poza ari du iraun dezala arren. Iraun dezala arren. Iraun dezala arren. Hortxe ba entzuleok Portuko negu bigarren kantua Gartxoten eskutik, eta gaur den dena kontatzen hasita, ba, kontatuko dizuegu soinu proban ginela, otu zaigula bi kantu ez, hiru ere eskainiko zaizkigula Gartxotek, eta hemen sekretutxo bat kontatu behar zuela, ba, bere zuzenekoetan gertatzen den eta gertatuko den zerbaiten harira, ze gaur hirugarren kantu bat ere izango dugu Gartxot. Bai, oraintxe egingo dut aurkezpena edo geroago. Gero. Geroago. Hirugarren kantu bat izango dugu entzuleok. Nik uste momentua sarraskian murgiltzeko momentua dela, eta entzuleak ja ez du azalpenik behar, badaki sarraskia zer den, eta Gartxot Unsailetunak ere ez du azalpenik behar, ondo daki sarraskia zer den. Sarraskia. Bueno, Gartxot, ni hasi naiz hemen letrekin jolasean eta letrak entzuten eta irakurtzen baita ere, badaezpada, ondo ikusteko, ez? Zer, esan nahi zenuen guztia eta iruditu zait non erein abestiarekin ja soilik horrekin sarraski guztia egin genezakela, ez? Baduela, denetarik duela sarraskia egiteko eta, bueno, horrekin hasiko naiz. Barkatu, Gartxot, bai. Erasai. Galdera batzuk, ze, jo, iruditu zait, gaztelaniaz esaten den declaración de intenciones. Total, ez? Zure asmoen eta, bueno, aitorpen bat, baita ere, dena hor mahai gainean jartzea eta ez dakit agian, baina esaten zuen bezala, ez, aurreko urte hauetan hemen gertu izan zaitugulako eta badakigulako pixka bat, ba, nolakoak izan diren ba, zure urte hauek, ba, iruditu zait oso zaurgarri jartzea bezala, ze, jo, esaldi honek utzi nau nahiko kao, ez? Afizio hitzaren zama, lan ta lan, ta lainez nik ez dut lortu, hobe onartu, ez da ogibide apurrez bada. Ez da ogibide apurrez bada, Gartxot. Ez, ba hori izan da ere onartzea kostatu zaidan gauza bat, baina onartu behar izan dut, aspaldian urte asko neramatzan autonomo bezala ba, sormenaren inguruan bizirauteko saiakeran eta biziraun egin nuen, baina momentu batean ez zen errentagarria izan maila ekonomikoan, beste guztietan bai, baina ekonomikoan ere errentagarria izan behar du bizitzen jarraitzeko, eta izan da modu batean ba, frustrazio edo tristura iturri handia, ez, hor aipatzen dena ogibidea izatena ez lortzearena, baina bueno, ez da ere dramatikoa, eta ni bezala beste milaka dabiltza beraien jardunak ba, profesionalizatu nahi eta kaso ezinean, beste asko hala ibiltzeak ez du nahi esan norberak ere ez duenik sufritzen, baina bueno, erlatibizatzen ere laguntzen du, baina bai, tristura eragin dit momentu askotan saiatzeak eta bidea ba, egiteak, baina ez behar bezain beste ez. Akaso esango nuke gainera azken proiektuan gauren bigarren saiakeran espero nuena, baina askozaz ere kontzertu gutxiago atera ziren, ez dakit zergatik. Ez dakit ez nuen formatuan asmatu, nahiz eta formato bera erabiltzen ikusten ditudan badabiltzan asko, ez dakit zarregia naizelako den, batzuek parra egingo dute, baina askotan pentsatu dudan gauza bat da, bai. Gauza batzuk egiteko zarregia zarela akaso zure azkenan kontzertuetara joango den jendea edo kontzertuak sortuko dituen ba, entzulego hori gazteago delako eta beste gauza batzuen bila dagoelako, akaso ez? Pentsatu nuen ere kantuak txarrak zirelako zela. Baina hori uste dut ezetz. Eta aldagai asko bilatzen saiatu nintzen, baina ondorioa izan zen azkenean ez dagoela ere aldagairik gauza batzuk esplikatzeko, eta bueno, ba, bidea beste modu batekoa izango zela uste nuen, baina izan zen bide hori ere ederra izan zen, eta ez dut gauza negatibo edo triste bat bezala gogoratzen, ez da gutxiago ere, oso harro nago gauen egindako lanagatik. Baina egia da hor asko inbertitu nuela, batez ere diruan, baina esan nahi dut denboran eta ilusioan batez ere, eta akaso espero duzun hori ez etortzeak, ba, halako tristura bat sortzen du, eta nere kasuan gainera ba, bizitzan oso hausnarkor nenbilen garai horietan, ba, buruari galdetzen nionez zergatik nabil kantuan eta nire 24 orduak honi eskaintzen, gero bestalderik ez baldin badago, ez? Akaso ere hau utzi eta, bueno, ba, beste bide batzuk jorratu behar dut, eta horren baitan sortutako kantu bat da, Non erein. Eta topatu zenuen erantzuna, zergatik zabiltzan kantuan? Bai, ba, kantuan nabil, azkenean, ba, bizitza deitzen dioten bidaia eder honetan sortzen diren galderak eta erantzunak bilatzeak, bizirik sentiarazten nauelako, eta erantzunak eta galderak, ba, niri kantuen bidez bilatzea gustatzen zait, eta ateratako ondorioak ere, ba, maite ditudan eta ingurukoei helaraztea gustatzen zait, eta kantuak dira, ba, bizitzan aurkitu dudan kanal edo biderik gardenena, eta prozesu horiek oso ederrak dira. Eta barruan sentitzen ditugun gauza guzti horiek, ba, pixkat biltzearen aktu hori benetan, ez dakit nola esan, oso berezia da eta indartsua da nere baitan, eta horrexegatik nabil hemen diodan bezala, ba, nire hitzeko gora nazaten eta, ba, hotzak has nazan tarte batez behintzat ez. Hotzak has nazan. Esan duzu ez zaituela, lasaitzen, ez? Edo asetzen jakiteak, asko, direla apurrekin bizi direnak, ez? Edo errealitatea, hori dela, baino, bueno, gehiengoa horrela bizi da eta gutxi batzuk ez, eta aipatzen duzu gutxiren argia nola den askoren itzal, eta hau ulertu dezake abestia entzuten duenak, diskoa entzuten duenak bakoitzak, bere eremura edo bere industriara, eramango du, baino musikaren industriaz ari garela, bueno, niri hemen argi batzuk etorri zaizkit burura eta etorri zait makroa burura, eta bueno, jakin nahiko nuke pixkat esaldi honen inguruan gehiago. Bai, ba, aipatuko dizut, nola ez bakoitzak eraman dezake bere erreinura, baina Euskal Herrian musikaren gintzaren erreinuaren nolakotasuna zein den ikusteko, ba, ez da Sherlock Holmes izan behar, denok dakigu, nahiz eta batzuk ukatzen duten, ba, begiak eta fokoak nora begira dauden. Uste dut foko horiek ere gizarte eredu bati jarraitzen diotela, eta hemen ez da foku horien pean dagoen artista akaso seinalatu behar dena, baizik eta guk ere entzuteko ditugun joera horiek, baina errealitatea gordina da, eta hedabideek, zein management agentziek, zein udaletxeek, zein entzulek lehen lerro hori gutxi batzuei ematen badie, nahita edo nahi gabe, diru gosez edo beste arrazoiengatik, azkenan bigarren, hirugarren, laugarren eta ertz guzti horiek, itzalean geratzen dira, eta hori ukatu ezin den fenomeno bat da. Eta ni ez nabil hemen gainera, lehen lerro hori kritikatzen, zorionez, lehen lerro horretan dagoen gehiengoa Euskal Herrian esango nuke arimatik eta artea egin nahi eta bizibide hori lortzetik ari dela, ni aritu nintzen bezala, eta egiten dutena oso oso duina, kalitatezkoa eta gizatiarra dela esango nuke, baina badago makrorako joera hori, badago ere izateak eta gaur egun Artistaren irudi hori ustiatzeko nahi bat, asko ulertzen ez dudana, eta gainera jendeak hori jarraitzen dio, ez? Beti esaten du nik. Jendeak izan nahi du zerbait eta ez du egin nahi, ez? Zerbait izan nahi dugu eta hori ere entzuleak ikusten du eta horregatik betetzen dira 2 segundutan makroak eta sozializatzeko eta denak bat izateko une horiek, baina ertzak eta kultura eta sormena biltzen dituzten beste ertz asko, umezurtz daude, ez? Ez dakit soluzioa ere zein den, baina niri egoera nahiko muturrekoa iruditzen zait. Eta batez ere diru gosea da beti izugarrizko txokea edo talka sorrarazi didan zerbait. Eta bueno, diru gose hori, badakizue nun dagoen, zeinek kontrolatzen duen, eta askotan musikaz bizi dira, musika horren beste bizi ez duten asko, eta ez dakit soluzioa zeinek duen, baina bueno, egoera horrek neri eragin dit, eragiten die beste askori, eta horri egin nahi nion pixka bat aipamena. Bai, azken minutuetan murgiltzen ari gara eta kantua falta zaigu, beraz, bixi-bixi bukatu behar dugu. Ez dit denbora ematen sarraskia gehiago egiteko. Agian beste egun batean egin dezakegu, egin dugu abesti baten sarraskia. Ze kontua da. <laughs> Ari gara hizketan eta hizketan. Claro, galderak egiten hasten baldin banaiz, sarraskiko galdera gehiago, ez digu denbora emango. Bueno, bestela kantua bonus track bezala utziko dugu. Ez dakit. Zer nahi duzu, Gartxot? Kantua egingo dugu edo? Nik hemen Goiurik egin duen lanari irteera eman nahiko nioke. <laughs> Venga, sarraskiarekin jarraituko dugu orduan. Venga, sarraskiarekin jarraituko dugu. Abesti batean esan duzu oinez ikasten noa, ez dut entzun nahi aholkurik, baina bitxia egin zait gero, elkarrizketa honetan zehar, denbora guztian, aitortu duzula, utzi zarela, ez? Aholkatzen eta zuk bazenuela ideia bat, eta agian Amaia Mirandak proposatu duela hau, edo beste batek hau, eta orduan, oinez ikasten zoaz, ez duzu entzun nahi aholkurik, baina entzuten dituzu. Bai, baina aholkuak entzuten ditut, eraikitzaileak direnean eta bakoitzak bihotzetik egiten dituenean, eta ez besteak baino jakinduria handiagoa duela uste duten, eta kasu honetan gaur dun kantuan aholku asko entzuten ditugu gure bizi modua nola antolatu edo kasu honetan aitatasunari edo aitatasun ezari egindako kantua da, eta hor ere askotan jendeak bere talaiatik ematen ditu aholkuak jakin gabe, parean beste talaia bat dela. Ez kasu honetan aholkuak entzuten ditut, talaia partekatzen denean modu osasuntsu batean eta ez denean, inor, nola esan, adoktrinatu nahi, ez? Baina, bueno, denoi pasatzen zaigu adoktrinatzeko moduko aholku asko ere jasotzen direla eta horregatik kantu honetan, oinezi joatearena. Ez gaitu behar, denok behar ez gaude, denok behar ez gaude. Bueno, eta amaitzeko elkarrizketa honen sarrerari egingo diote referentzia, ze sarrera egiterakoan zuk egiten zenuen bezala, bueno, hartu ditut nik abesti desberdinen letrak eta topatu dut, ez kontzeptu bera ez dela errepikatzen, baina bai hitz egiten duzula, errepikatzen da etorkizuna, errepikatzen da geroa, biharra, eta iruditu zait oso aurrera begira, bueno, kontzeptu batzuk edo abesti batzuk behintzat bazeudela, oso aurrera begira, oso aurrera begira zaude orain. Bai, baina era berean, unean, unekoa bizitzeko nahiarekin eta inoiz baina ez dakit nola esan, orainengo, ez da existitzen hori, baina ulertzen didazue. Akaso lehenago banituen beste nahi batzuk eta etorkizunean eta hurrengo egunean edo hurrengo astean, nuen anbizio hori, baina orain oso harro sentitzen dudan disko bat egin dut, bidea ederra izan da, zuzenekoak, prestatzen aritu naiz, eta orain zorionez, ate batzu jo eta martxoan eta datozen hilabeteotan, kontzertua jotzeko aukera izango dudala uste dut, eta horrekin, nahikoa dut oraingoz. Orduan aurrera begira nabil, baina emozioz eta datorren horri, beso zabalik ongi etorria emateko eta jasta. <laughs> Zoragarri. Beste galderarik geratzen zaizu, Goiuri? Ez? Ba, Gartxot Onsain Letona agurtu aurretik, esango dugu ostiral honetan Bermeon izango zarela, Gartxot. Hori da. Eta martxoan Bilbon, Donostian, Azpeitian, Oñatin eta Ordizin. Hoixe. 5 kontzertu hilabete batean egiteak ematen du halako pakea, eh? Ba bai, izan da gainera txute berezi bat, proposamenak iritsi zaizkit, ate batzuk jo ditut, eta ez dakit hasiera polita izango da ez dut esan, baina gainera horietako batzutan Garazi Esnaola piano jolarekin bikote bezala arituko gara, eta bere etxean ere asteazkenetan entsaiatzen igaro ditugu azken asteazkenak, eta hori ere izan da pizgarri oso berezi bat, beraz horrela nabil, pizgarri txiki hauekin egindako lana jendaurrean aurkezteko ilusioz, eta etorri dadia, etorri behar dena, eta etortzen ez dena, ba, aio. <laughs> Entzuleok Gartxot ikusteko aukera ostiral honetan Bermeon, datorren astean Bilbon, eta ia astez aste Donostia, Azpeitia, Oñati eta Ordizi, eta guk Gartxotek gurean egin nahi zuen hirugarren kantua ziurrenik egin eta grabatu egingo dugu, eta gero hori noiz entzungo duzuen beste kontu bat izango da. Oso ondo. Informazioaren txanda da orain. Gartxot Unsain Letona mila esker, eta nahi duzun arte. Hoxe da, zuei ekipo mila esker. Entzuleok bagoaz, Goiuri bihar arte. Agur, agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.